Jamuntxo eta sustrai bikotea zirezte. Jamuntxo psikologoa zira eta egunero laneko kezkak etxerat ekartzen dituzu. Afaltzen ari zireztela, gaur ere, Jamuntxo ez diozu sustrai hitzik atera. Sustrai hasita, Iruna bertso, 10 tipian. Zuri begira nago, ez irri, ez malko, bihotzak ez dit bela, egin behar salto. Naiz eta banukeen zer kontatu pranko, hitzik ez dut atera, ta ez dut aterako. Denbora guzian zu mintzo zarelako. Denbora guzian zu mintzo zarelako. Aspertzen aizirela, untsa dut ikusten, nere istorioek dautzute buru hori hausten. Pazientzi eskasa duzu erakusten, barkatu ez bazitut hitz egiten uzten. Eguna pasatzen dut besteak entzuten. Eguna pasatzen dut besteak entzuten. Baten suizidio naia, besten bereizketa, xan triste dagoela, erotua kepa. Ni Espainiak josirik etxean zer gerta, ara hor aitorpen bat lertuko naiz eta. Bihotz ez diot, ona omeleta. Bihotz ez diot, ona omeleta. Batjo etxetik bota, nahian jabea. Mundua utzi nahian dago nerapea. Bestea hitza hartzeko oso erabea. Zuk zuri entzuteko induzu galdea. Barka zure kasua ez da hain grabea. Barka zure kasua ez da hain grabea. Norbaitek nahi luke olako senarrik, ez du entzuten nere kexata negarrik. Beraz egin liteke gauza bat bakarrik, sexu pixkaterako balduzu indarrik. Hor behintzat ez da izaten mintzatu beharrik. Hor behintzat ez da izaten mintzatu beharrik.
Azkenean berotu da etxen giroa, ta oino beroago izanen geroa. Afari bukaera oso ongi doa, seksua praktikatzeko nik ere gogoa. Egazu ez zireazu bai psikologoa, ez zirea pixka bat zu psikologoa.